Zemuz, zaete, lagun eta ezagun asko ikuste ditut, espero dut. Radarren batek edo harrapatu ez izan abidean, ze nahiko presak eta etorri gara urrundik, bai. Garik errandu, Iruñan jaioa eta Arrabiara, kabia topatu nuen atarrabien, eta ara iritsi nintzen, eta 93. urtean edo, eta garai hartan, zegoen ja nolabait Iruñan mugimendu txoak Karrikiri geroan izango zena sortzeko, eta nian konplizea handi bat, nire ibilbide osoan izan duen pertsona, erekin harremana egin nuen, Rosa Ramosekin, eta, berak kontatu zianean zer egitera zijoazten, erran, hau atarrabian ere, eginen dugu. Ni atarrabian ez ezaguna nintzen, eta nik ez nuen jende askorik ezagutzen. Orduan, taberna batean, tabernariari ezaguna zen, esan nire izu. Laguntzen didazu Euskaldunen zerrenda bat egiten, eta, eman zizkian 8 bat telefono, izenak eta zinintzen banan, haiekin kafeak hartzen, harrikada partekatzen, eta hortik sortu zen elkartea, bai. 97. urtean, hor egon ginen 2 urte, txepetx gora, txepetx bera, Munarri Zemendik, Arruti handik, eta bai, eta kontestu gogor batean sortu zen elkartea, egoera soziopolitikoa oso komplikatu batean, Iruña herrian gu bentsat ezagutzen duguna latxa zen, eta Atarrabian berean nik ongi ez nuen ezagutzen, baina han bi familia bertzaren arteko ezin ikusiak ikaragarria ziren, oso latxa, haien arteko harremanak oso gogorrak, haustura handia zegon, eta guk egin genuna izan duzen, gure nahia da, euskaltzaleak antolatzea, erabileran eragiteko. Horretarako, herri honen nolabait egoera ezagututa, edo pizkata aztertuta, buratu zitzaigun euskara jarri behar genuela erdian, hasieratik nolabait polarizazio politiko konplejo horretan lortu behar genuela alderdien nolabait estrategiatik edo kanpo kokatzea gure egitekoa, eta horretarako izan du genuen edo egin genituen lehendabiziko mugimendua, izan zen, hemen behar dugun talde bat, askotarikoa, era guztietan ulertuta, orduan hasi zen okin bat, aktoresa bat, administrari bat, ez dakit, ofizio guztietako pertsonak, baita HB-koak, PNV-koak, han baitzegoen PNV, Atarrabian, batzarre esker batua, hori zaindu genuen hasieran, eta hura izan zen nolabait, Karrikaluzo elkarteari, bide eta geroan arrakasta ekarri ziona, bai? Pizka kontatu dana, eta, egituratzea 6 urteko prozesua izan duzen, bai? Eta, denak bolondresa ginen, lehendabiziko liberatua eta esan dezagun bakarra gure bizitzan 2004an hasi zen lanaldi erdiz edo, bai? Hango baliabideak emate duten aukera baliatuta, eta hoiei egokituta, bai? Baina bai, ikusi genuen egin duzen konpaktazio prozesu bat, Euskaldunak eta Euskararen bueltan lortu genuen nolabait ekartzea elkarteren ingurura, bai? Jakina, sormena nolabait eta ilusioa zen gure gasolina, gure erregai nagusia, gainera Iruñan ere ikusten genuen Karrikiren batera gauza asko partekatzeko aukera zela, biltoki sortzen ari zen garai hartan, eta egiturak eta nolabait garatu genuen, erabaki genuen modu batean antolatzea, gero ikusiko dugu nola izanen zen, eta horrek egartzen dira pena nik beti esaldi bat eta Rosa Ramosekin askotan konpartituta da gure lana nolabait akordioaren lana dela, nolabait batu zabaldu, eta hori oso importantea dela gure mugimenduan, lan egiten dugun nolabait eskualdean egiten dugula ere. Horrek ekarrizun garapen bat, eta lehenik eta behin ikusi genuen, gu behar genuela komunikatzeko tresna bat eta xuka aldizkaritxoa sortu genuen, alegia komunikabideen zera horretan egin genuen lehendabiziko urratsa. Ikusi genuen harremantzen ginela asko bai merkataritzetan edo tabernetan eta egin genuen apostua
kanpaina sendo bat egiteko urteetan luzatu dena, Euskaraz non nahi hemen ere bai, karrikirekin batera egin genuna, eta hortik ikusten genuen, gure inguruko gazte euskaldunak erdera hutsez bizi zirela, eta iruditu zitzegun amu bat behar genuela haiek nolabait euskararen mundura ekartzeko, baino ez jasotzaile gisa baizikan, eragile gisa. Garai hartan kuadrilategi geroan izan zena mamitzen ari zen, Peio Jauregi, Diego Egizabal, Asier Huegun, horretan ibiltzen ziren lasarten probak egiten, eta hori ezagutu proposatu genuen nolabait Iruñerrian, Atarrabian, halako proba bat egitea. Horren arira, etorri ziren 3-4 gazte, monitoreanak egiteko, haientzako helburua zen aurrekin euskaraz egitea, eta guretzako helburua zen haiek nolabait euskaraz bizitzeko nolabait amu bat edo gogo bat izatea. Geroan noski haiek erabaki zuten proiektu bat sortzea, Iseka deitu zioten, Iruñerrirako egokiagoa iruditu zitzailakoz. Hasieratik eta gogo eta harremanak beti kontatzen genuen, bueno, txepeskiken ikustu gure herritik pasatu direla, nolabait soziolinguistikaren inguruan zer esana zuten pertsona asko bai, eta horrek asko lagundu zigun elikatzen jendea. Oso normalet geroan kulturgintzari dutako produzioa, sormena eta hori etorri zen, eta xosak, rifak eta alakoak, eta hori zen pizkat gure nolabait diru ekarpenak jasotzeko aukera bakarra. Ez baitzegoen Nafarroako Gobernuaren inolako babesik. Udalena bagenun neurri baten, bai? Baina, bueno, eta gero ja, hasieratik gazteekin hasi ginenean, bai ikusten genuen oso polita zela berreskuratzea han aspaldin erabiltzen zen konzeptu bat hiru herri, alegia Burlata, Tarrabia eta Uharte, bai? Eta, bueno, horrek eman zigun ere ideia bat, bakarri guretako gauden, bakarri gure herrian egon behar dugu, gogoetatxo horiek etorri ziren. 10 urteko, bueno, ibilbide luze eta oparo honen ostean, 2009an egon zen nolabait beranaldiak aldaketa potente bat, nolabait hasieratik egon ginen persona batzuk pizka talbo batean gelitu ginen, eta beste persona batzuk hartu zuten, eta batez ere aisialdian, nolabait edo aisialdiari lotuta gurera etorritako pertsonek, ez? Horrek ekarri zuen nolabait bigarren hamarraldian beste planteamendu bat, eta ikusten baduzue, nik uste dute dimensioetan oso garbi ikusten da, gaztetxoen aisialdeak hartuzun kriston pisua, bai? Horaz ziren ezitzaileak eta partaide asko eta bar, kulturgintza, bueno, horaz tizen Euskaldunon astea eta segitzitu genuen programazioarekin, gestioak, ja nominak zeuden eta diru laguntzak eta alakoak gestioak kriston pisua hartuzun, eta komunikazioan, gero eta nolabait galduagoak ibiltzen ginen, ez? Aldizkaritxoa gutxi zen, baina indarri gabe besterik egiteko, ezta? Ikusten duzunen desagertu dira gogoeta taldea, pizkate hor nolabait lehendabizikoen borrak eman zituen 6 adarretatik 4 adarretan gelditu zen, eta bueno, horren bueltan gauza batzuk gertatu ziren, eta 20. urte hurrenera iritsi ginen nolabait. Esan behar da, lehendabiziko garai hartan topagunearekin egin genuela harremana, eta guretzat arnasa hartzea izan zen batez ere, ikusten genuelako aukera asko gure herrira ekartzeko moduko presioan edo bestelakoak, ez? Eta hori guretzat oso importantea zen. Bueno, 20. urte hurrenera, nolabait, 22. kasi iristean, berpiste eta gogo eta bai, esan dezagun, olatu berria, gora, talde eragileari bururatu zitzaiun nolait dokumental bat egin nahi zuela, lip dap egin nahi zutela, eta horrek alabeharrez ekarrizun berriro herrian kokatzea elkartea, berriro harremanak lantzea eragile guztiekin, eta aldi berean Euskaraldiaren bueltan sortu zen nolabait bestelako batzorde bat, Karrikaluzetik autonomoa Euskaraldia batzordea. Horrek ekarri zuen gure harridurerako herritarren aldetik aitortza, eta aurten ez 2019an Karrikaluz elkarteak herriko festetako txupinazoa bota du herritarrek ala erabakita. Horrek arrotasuna ekarri zuen berriro elkartean,
Eta aldi berean, gogoeta bat eta 20 urte eta gero zer, ezta? Eta dokumentalaren bukaeran gogoan dut, agirinean ikusten, momentua da, erronka berriak gizarteratzeko dokumentalaren aitzakiaz, ez? Definitu genituen. Pizka jarreran ikusten genuen Atarrabian Euskararen biziberritze prozesuarekiko posiblea dela, aldeko jarrera orokortzea, egia da Iruñe herrian herri euskaltzalenetako bat dela, bai? Ezagutzan gaur egun eguneko eren bat edo irakaskuntzatik euskalduntzen da, baina ikusten genuen 40tik beherako belaunaldi guztiak emendita gutxira ulermen maila kasi orokorra izango dutela edo izan beharko luketela eta horren alde egin beharko dugula lana. Eta erabileran ikusten genuen hor dagoela betiko zera, erabilera ohikoa izan dadin lan egin behar dugu, segitu behar dugu nolabait kalean, kuadrillan eta olakoetan eragiten. Erabaki bat hartu zen, gogoeta hau herrian kokatzea, herriko plazan kokatzea, herriko euskaltzaleak konbidatzea gurekin partekatzeko, eta horretarako erabaki zen Topagoren eskutik lantzea gogoeta hori, hor daude Jon eta Rita lankideak nirekin baterari dira, prozesu hori gidatzen, eta horretan gaude honetan. Hori egin genuen, nolabait lehenik eta behin elkartearen amia egin genuen, eta hori indargune batzuk identifikatu genituen, prestigioa, herrian badauka prestigioa elkarteak, aisialdian jende asko mugitzen da gure inguruan, baina aholguneak ohikoak izaten direna, voluntario falta, baliabide falta, harremanak galduak, nolabait zilborrari begira, eta ikusten genuen, mehatxo hondien ezen batokiko kerian, eta zilborrari begira ibiltzea. Bakarrik Atarrabian zentratuko gara, bakarrik elkartearen beharretan zentratuko gara, eta astuko gara gainerakoaz. Hori nolabait baloratu zen bere momentuan, eta ikusi zen formazioa eskaintza eta zabaltzea zela aukera bat. Eraman genuen herrira, eta 53 lagun batu ginen lehendabiziko saioan, hori egin genuen herri mailan, nolabait euskal gintza eta euskaren biziberritze prozesuaren inguruko amia, konpartitua, eta horrek eman zuen, ikusten zen herri bizia zela, euskaltzalea, falta zena koordinazioa eta falta zela sarea, bai batez ere, erderaren mehatxua ikaragarria dela Iruñe herrian Atarrabian ere, erdarak inguratzen gaitu, Atarrabia da bilaba handi batean bizi den herrizka txiki bat, bai, besterik ez da, denok bizi gara bilaban eta batzuk Atarrabian, nahiz eta esaten dena Atarrabia gioi bilaba, baina hori ditzaten da beti kontuan hartu behar dugu zerbait, ez? Orduan, pasaren larun batean ja egin genuen bigarren saio eta hor lan hildoak markatu genituen 4 urtetarako, bai? Hor ja definitu ziren hainbat gauza, herritar nolabait euskaltzaleen artean ez soilik elkarte lotutakoak daudenak, ez? Eta, sensibilizazio erabilera nolabait lehen etxi ziren, eta 3. saioan izanen dugu etxi, eta hor ja adostuko duguna da, hau egin nahi dugu, nahi ditugu espazio berriak irabazi, nahi dugu sensibilizatu erdaldunak eta euskaldunak euskararen aldeko jarrera eta praktikako betzeko, eta hori nola eginen dugu. Orduan 3. saioan eginen duguna da, nolabait antolaketa eredu bat hobetsi denon onerako, bai? Edo interesgarrian dena. Karrikaluzeri buruz hau da esateko dudana, eta pizkat planteamendua da, eskatu ziaten Euskal Elkarteen ohiko antolaketaz eta pizkat gogoetatxoa edo zer den. Deusto aurrean dugula, hain zuzen ere hau da Berbaizu Elkarteak bere harrera gidarako erabiltzen zuen diapositiba, bai? Eta, ikusten da, Euskal Elkarteak, bazkideak, parte hartzaileak eta langile profesionalak osatzen dute, bazkideen artean lantaldeetako kideak, zuzendaritzako kideak, laguntzaileak, sarea, batetik, gero parte hartzaileen artean, proiektuan parte hartzen duten mintzalagunak edo berbalagunak, zerbitzuetako jasotzaileak, aisialdian bueltan ibiltzen diren haur eta gurasoak, langile profesionalak, voluntarioak dinamizatu eta zuzendaritzako norabide aplikatu hemen markatzen da nolabait beraiek nola ikusten duten, ze funtzioak ikusten dizkioten profesional importantea da niretzat. Gau, herri guztietan, halako volumena duen nolabait nik hau ikusten duanean argazkia hostiaz, hemen dago volumena, bai? Volumena ondia.
Nari gustatzen zait ordenatua, iruditzen zait, parte hartzeko aukerak, profesional eta voluntaria kontemplatzen dituela, euskara duela helburu, tokikotasuna, bai? Baina beti ezin da, bai? Oso konstiente, ni bintzat natorren lekutik ikusten dut, irudikatzen dut esatera sakana, eta sakanak ematen du honetarako, baina irurzunek ez, bai? Nola egiten dugun hori antolaketa ari garenean ongi oliosteatzeko eta dana bere moduan antolatzeko, bai? Eta, nik ariketatxo txiki bat egin dut, pizkat mehatxo handiena zeintzu diren, ez? Halako antolaketaren inguruan, eta, egia da, dinamizazioari dagokionez, niretzat zaintzarik ez izatea da, problema handiena, jende asko dago, horren bueltan, eta zaintzen ez baditugu normalean alde egingo dute, ez? Baina, gero zurruntasuna ulertzea plangintza honek baditula bere, exigitzen duela bere lantaldeak, eta lantaldeak dira mugiezinak, eta beti dago kultura, izialdi, eta alegia, inertziak nolabait jatea gogoeta, bai? Edo inertziak lekua erkentzea gogoetari, bai? Harremenei dagokionez, nik uste dut tokikokeria eta aipatu dut atarrabiarako bakarrik egiten dute lana. Eta zebra bide batek bereizten gaitu burlatatik. Eta atarrabia euskaldun dugu ala ez, baina burlataz badugu euskalduntzen eta bartez badugu euskaldetzen, ez goa sinora. Halako zera, pensatxe bakarri nire herria, bakarri nire zera, eta batez nire elkartea, badirudi elkartea bilakatzen dela helburu, eta elkartea tresna bat da, benetan lortu nahi ditugun helburuak lortzeko, alegia, euskaltzaleak antolatzea eta erabileran eragiteko, ez da. Eta gero iparrari dagokionez nik uste dut, bat, halako volumenari eusteko baliabiderik ez izatea, bai, eta tematzea estruktura modu batean izan behar duela, eta estruktura hori mantendu behar dugula, eta bar, horretan tematzea. Eta nik uste dut helburua burutik kentzea. Nik uste dut hori direla problema nagusiak izan daitezkenak eta inertziak jaten algaitun. Eta aukeren artean, ni dinamizazioari dagokenez malgutasun eta zaintza bi itxoiek etortzen zaizkit aldiro, ez? Gauza asko apuntatu ditut. Lantaldeak beharren arabera sortu eta desegin, voluntarioak ongi dinamizatu, mimatu, lan espezifikoak proposatu adostu, garai baterako, konpromiso maila ezberdinetakoak, eskaini, beti ere herriak eskatzen duenari begira dinamizatu nolabait mugitzen den hori guztia. Harremanei dagokionez nik uste dut konzeptua herria, eskualdea eta euskal herria, bai, nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, baina harremana zaindu behar dira ere etxe barrura begira, nik uste dut momentu batean pasatu zen urte eta erdi bat, karrikaluzaren aldetik eskutitz bakarra ere jaso gabe. Eta nik ez nuen ulertzen, ostras. Ez basara kontinuamente harremantzen zure barruko jendeare, zure inguruko jendearekin, herriko beste agenteekin, eskualdeko mugimendu inguruan egon daitezken personekin, Euskal Herriko agenteekin, ez dakit, zertaz ari garen. Hemen Euskal Herria egin nahi baldin badugu, denon artean eginen dugu, bakoitzak berean eragiten, baina globalean pensatu behar dugu, bai? Eta nik uste dut, hori beti kontuan izatea oso garrantzitsua dela. Eta iparran nire ustez, bada hori ez, elkartea baino, tokiko euskaltzalen, topagunea, edo deitu nahi dugun bezala izatea, bai, euskaltzaleak antolatzea, helburu hori ez galtzea, eta niretzat oso garrantzitsua dena, eta da gogoetak maiz egitea. Ez ustea 10 urte pasatzen aurreko plangintzatik gogoetak eta berritu gabe. Nik ez dakit zein den epea, baina 3-4 urteko epe bat hartzea, eta irudikatu dugun plangintza honek, egingo du errekorrido bat, baina gero ebaluaketa eginen dugu, eta 3-4 urte pasata, berriro eseriko gara, nahi dugunok, eta berriro pentsatuko dugu urrengo 3-4 urtetan zer egin, bai? Bueno, eta zera, eta orduan zer, ez? Antolaketaren bueltan, eta bai, denboraz, zer moduz? Oso ondo. Pizkatona iritsita, nik uste dut, egitura, antolaketa mota, niretzat berez ez da arazoa, ez? Nola erabiltzen dugun baizik,
malgutasunez edo zurruntasunez irabiltzen dugun, gaurkotzen ditugun edo betiko estrukturan gelditzen den, auzorako pentsatua dagoen, herrirako pentsatua dagoen, eskualderako planteamendua egin ote daitekeen, bai. Eta nik uste dut askotarikoak izan daitezkela, antolatzeko moduak, helburua garbi edukita, bai. Eta importanteena da nola saretu Euskal Herrian, eta nola saretu herrian, eta eskualdean, bai. Ni proposamen, buelta batzuk eman da, nola nahi ere antolatzen garen, nola nahi dela ere antolaketa, batzordea deitu, Euskal Aldia batzordeak loratzen ari dira, Euskara taldeak, Euskara elkarteak, Euskaltzaleon topagunea, Euskal komunitatea, Euskaldunon komunitatea, niretzat Euskaltzaleon topaguneak edo zareak nik erabili ditut hori, termino hori, baina terminoak iruditzen zait asko izan daitezkela. Oso garbi ikusten dut, nolabait lau behar baditugula. Behar dugu bihar etorkizunean pentsatzeko talde bat edo pertsona bat, bai? Baina bizka formazioa, ikerketa, transmisioa hori buruan duela beti, sarea, aliantzak eta konplizitateak auzoetan, herrian eta Euskal Herrian landuko ditunak, komunikazioa, barne eta kanpoko komunikazioa, eta kanpo batzordeak, sareak egitea helburu duen nolabait egitura bat edo talde bat. Gaurkoan dagoena, aktibazio ekintzak, sormen taldeak provokatzen dituna, bazkiden eta balizko partaiden interesak jasotzen dituna, dinamika parte hartzailea planteatzen dituna, niri hori etortzen zait, mintzakidea antolatzeka mintzalaguna, berbalaguna esaten den hemen, Euskaraldia orain oso modan dago, aizialdi taldeak berdin da, egiten dugun hori guztia bai, horri eutxi diegu, baina pentsatu behar dugu, badagoela beste persona batzuk pentsatzen urrengo urratsetan, eta gero gestioak, finanziazio publikoak eta hori egon behar da, egoten da bai ala bai, baina kontua da, hori nola planteatzen dugun, edo hori horren inguruan ze gogoetak egiten ditugun. Ni pizkat, barkatu, irudikatzen dut halako planteamendua, egon behar du koordinazio gune bat, bai, etorriko da, baldin baditugu taldeak dinamizazioari lotuta, voluntario dinamizatzen, proiektuak martxan jartzen, kudeatzen egunez egun, baldin badago nolabait etorkizunean pentsatzen ari den talde bat, sarea lantzen ari den talde bat, eta gestioan biltzen den talde bat, koordinazio bat behar dela, bai ala bai. Nik hemen jarri dut Ezkaba Apeko Euskaltzalen topagunea, Ezkaba Iruñi herriaren parte bat, nolabait itzaltzen edo itzale ematen digun mendi importantea da guretzat, hor bizi gara, Atarra, Bia, Burlata, Orbina, Txantrea, Berriobeiti, Berriozar, Antsoain, alako herrik ez. Horietan guztietan badago Euskaraldia batzordea, Euskal elkartea, edo Euskaldunon topagunea, edo koordinazioa la mínima, bai? Oso gutxi egoten da, baina joango naiz Iruñera. Iruñeko Euskaldunon topagunea, esaterako. Biltoki, Zaldiko Maldiko, Dindaia, Euskal Herria Irratia, Karrikiri elkartea, Karrik Galuze ondoan, 8 Euskaraldia batzordea, ez dakizen bat auzo, noski Iruñeko Euskaldunon topaguneak behar duela alako estruktura nolabait orekatua, ordenatua, Errotxape auzoak zer behar du? Gestioan nolabait nor laguntzen duen garbi eduki, eta Errotxapean nolabait eragitera dedikatzen den talde bat ilusioan nolabait sortua eta horretara dedikatzen dena. Orduan, usteot, importantea dela nire ustez ulertzea hau dana behar dugula, nik ikusten dute ezinbestekoa, berdin zait nola deitzen den taldea, batzordea edo elkartea, lau konzeptua garbi edukitzea, eta gero pentsatu dezagun gestioaren partea nola arintzen dugun. Akaso Iruñeko Euskaldunon topagunea sortua gestioaren partea ara eraman da, gainerako taldeak egituraren zamarik gabe eta lako zerbait, dedikatzen dira benetan nahi duten hori eta benetan garrantzitsua den hori egitea, bai? Hori da nire proposamena, oinarritik ez dakit, mugimendu honetan betitik egon naiz eta nire gogoetatxoak partekatzea. Hori zen, eskerrik asko.